Egunon danoi, egunon egin eta ekinen 2020-2021 ikasturte honetako sari banaketara. Ongi etorri benetan ikasturte berezienaren sari banaketara. Gaur hemen bakarrik nago, baina ez nago bakarrik. Badakidalako zuek hor atzean zaudetela, 28 ikastetxe hortxe zaudete konektatuta, eta beraz denoi ongi etorria eman gura dizuet. Tira, zer esan, ez da? Pandemia guzti honek utzi digunaz duela urtebete, ditxosozko COVID batek gure eguneroko bizimodua erabat aldatu zuen, eta denbora horretan, egoera ezberdinetara egokitzen ikasi dugu. Presentzialki egin ezin izan ditugun kontuak, telematikoki egin ditugu, eta halaxe egin beharko ditugu denboratxo batean. Eta horren lekuko da ere bai, gaurko sari banaketa. Iaz ezin izan genuen ekitaldi potolorik egin, baina aurten esan genuen, tira, egingo dugu, ez da? Gure gaztetxoek merezi dute eta euren lana denek ikustea. Eta horregaitik, eta horretarako gaude gaur hemen Bizkaiko Foru Aldundiaren eskutik. Gaur, beraz, zuen parte hartzea saritu nahi dugun, saritu, txalotu eta bereziki eskerrak eman. Zoragarriak zaretelako, zoragarria delako egiten duzuena eta gaztetxoak izan da ere gauza handiak egiteko kapasitatea duzuela, agerian utzi diguzuelako aurten ere, egin eta ekin programaren bitartez. Para las personas que formamos egin eta ekin, es un honor, y lo digo sinceramente, es un honor contar cada año con alumnado, profesorado y diferentes profesionales de centros educativos de Vizcaya, de personas que creen en este programa. Porque creer en egin eta ekin es creer en vosotros y vosotras. Mila esker benetan danoi, bai antolakuntzan, eman diguzuen laguntzagaitik, eta noski, baita ekitaldi hau aurrera eramateko jaso dugun babes guztiagaitik. Benetan, eskerrik asko, eta musu hau virtualki bada ere, zuentzat. Eta hasi baino lehen, sari banaketarekin hasi baino lehen, eta gero kontatuko dizuet zelan moldatuko garen, gaur sari asko ditugulako zuen artean banatzeko, modalitate eta kategoria desberdinak, horretan sartuko gara berehala, baina gaurko ekitaldiari hasiera emateko gurekin egonea izan du pertsona handi batek, ez da edonor gainera, bera Ainara Basurko da, ekonomia sustatzeko foru diputatua, eta virtualki bada ere, gaur Ainarak gurekin egoteko aukera ez du galduna izan. Beraz, bere hitz batzuekin utziko zaituztet datozen minutuetan. Ondo entzun badituelako zuentzako eta berba eder batzuk. Aurrera, Ainara Basurko. Egunon danoi, Ainara Basurko naiz, Bizkaiko Foru Aldundiko ekonomia sustatzeko saileko foru diputatua. Eta lehenengo eta behin zoriondu nahi zaituztet danok parte hartzeagatik egin eta ekin ekimen honetan eta hain ondo parte hartzeagatik. Eta zoriondu baita ere zuen irakasleak, euren implikazioagatik eta proiektuan jartzen duten ilusio guztiagatik. Finean, zoriondu nahi ditut, prozesu honetan, programa honetan aurten ere parte hartu duzuen 28 zentru ikastetxe, Bizkaiko 28 ikastetxeak. Eta ez ditut ahaztu nahi, ez ditut inola ere ahaztu nahi, enpresak. Izan ere, hainbat eta hainbat enpresa izan dira, zuekin konpartitu dutenak euren enpresa proiektuak. Garrantzia erakutsi dizutenak, guzti honetan daukan garrantziak taldean lan egiteak. Eta baita ere, enpresa baten antolakuntza ondo antolatuta egoteak daukan garrantzia azpimarratu dutenak. Denon artean, enpresak, ikastetxeak, zuek, irakasleak, denon artean egiten da posible egin eta ekin, eta benetan bihotzez eskerrik asko denoi. Me hubiera gustado que, bueno, pues estas palabras las pudiéramos decir pues directamente y sobre todo me hubiera encantado que nos contarais, ¿no? La experiencia vivida, los proyectos que habéis trabajado, las empresas que habéis visitado o con las que habéis interactuado online y aquellas cosas también que creéis que podemos mejorar. Pero bueno, no ha sido posible, no ha sido posible, pero bueno, ya será, ya será. Estamos viviendo una situación que, bueno, en ningún momento nos pasaba por la cabeza, ¿no? ¿Quién hubiera dicho hace año y pico que íbamos a estar un montón de semanas metidos en casa, confinados, y que hoy en día también, pues todavía, pues íbamos a estar en esta situación, inmersos en una crisis sanitaria
que, como os habrán dicho las empresas, también ha generado una crisis económica. Crisis es cambio, ¿eh? Pasó también en la crisis del 2008 y ahora otra vez, ¿no? Crisis es cambio y las empresas están en eso, inmersos en un cambio tremendo, un cambio que ya en el confinamiento vislumbraban, las instituciones también vislumbrábamos y ya nos pusimos las empresas y las instituciones a pensar, ¿y ahora qué? ¿Cuál va a ser el siguiente estadio? ¿Cómo me preparo para ese siguiente estadio? Eta beraz, eraldaketa horretan badibidez digitalizazioan pentsatzen jarri ditu enpresak eta instituzioak. Eta ez bakarrik digitalizazioa esaten dudanean, ez pentsatu bakarrik telelanean, bai, hori bai, baina digitalizazioak, teknologia digitalak, zerbitzu berriak martxan jartzea suposatzen du. Barneko prozesuak enpresetan beste era batera egin beharra. Ze espada egiten, egoera honetan, enpresa batzuk merkatutik jauzi egingo dira. Beste batzuk egingo dutelako eta posizio hobean jarriko direlako. Beraz, momentua da eraldaketarako, momentua da gauza berriak egiteko. Eta enpresek esango zizueten, egoera hauetan aldaketa garaian importanteena, garrantzitsuena pertsonak dira. Pertsona ekintzaileak egotea enpresetan, ilusioarekin, proiektuekin, elkarrekin lan egiteko prest daudenak, erronka berriei aurre egiteko prest daudenak, arriskatzeko prest daudenak. Eta hori esaten dudanean, ez pentsatu bakarrik enpresa berri baten sorreran, ez. Jarrera horiek, konportamentu horiek behar ditugu enpresa guztietan, txikietan eta handietan, publikoetan eta pribatuetan, internazionalak direnetan edo hemengoak direnetan, berdin da. Eraldatzeko klabea pertsonetan dago, espiritu horretan, balore horietan, arriskatu, probatu, txarto atera da, berdin da, altzatu eta konpondu. Ese es el espíritu de Egin eta Ekin. Desde el día que lo ideó alguien que estaba en mi sitio, pues hace más de 10 años, ¿no? Quería, desarrollar una iniciativa con los que eran el presente y el futuro de Vizcaya, ¿no? Una iniciativa que tratara de poner encima de la mesa esos valores que son tan importantes de emprender, que se asocia con tener ideas, de trabajar por ellas, de pelearlas, de errar y de corregir. Y cuando hablemos de emprender, quisiera destacar que no estamos diciendo solamente crear nuevas empresas. Emprender lo tenemos que hacer todos y todas allí donde estemos, en empresa pública o en empresa privada, en grande o en pequeña, en internacional o la que trabaja en un ámbito local. Porque para competir, para crear empleo de calidad, en todo momento nos tenemos que estar reinventando, definiendo proyectos nuevos, analizando el entorno, tendencias, oportunidades. Y eso quiere decir que las personas tienen que estar en esa clave, trabajando conjuntamente y en equipo. Os animo que a estos valores, estas pequeñas actitudes que habéis ido trabajando en Egin eta Ekin, las tengáis en cuenta y las trabajéis también y que apostéis vuestras ideas por vuestros sueños y que sepáis que, que para todo ello tendréis en la Diputación siempre un aliado, alguien que os pueda ayudar. Zoriondu esan bezala egindako lanagatik eta jakin dagizuela aldundia ere nahi duzuenetarako zuen zerbitzura dagoela. Bezarkada handi bat denoi, gaur virtuala eta hurrengoan espero dut presentziala izatea. Eskerrik asko Basurko Anderea gaur gurekin egoteagaitik eta zure hitz benetan inteligenteak esateagaitik. Asko gustatu zait esan duzunean krisia aldaketa bat dela. Sinonimoak izan beharko lukete egia esan. Eta horretan ekintzailetzak inportantzia handia dauka, duda gabe. Eta eskerrik asko, beraz, baita zuri ere Basurko Anderea, baina baita Bizkaiko Foru Aldundiari berari ere, ekintzailetza eta gure enpresak, Bizkaiko enpresak laguntzagaitik eta indartzagaitik. Duda gabe, enpresek eta bereziki ekintzaileek lanpostu berriak sortzen dituztelako. Eta duda gabe, horrek Bizkaia indartsu bat osatzen duelako. Beraz, eskerrik asko. Eta Ainara Basurko Foru Diputatu Anderearen berbak entzun ostean, goazen, labur azaltzera zertzela batzuk, sari banaketa hau nondik nora joango den, denok patxadaz ulertu dezagun.
Hala ere, aurretik ere esan badut, hementxe zaudetela parte hartu duzuen ikastetxe guztiak, tira, hementxe zuen ikastetxeetan zaudete, beraz, agur bat, izango dugu aukera zuetariko batzuk ere zuzenean ikusteko, baina sentitu denak sentitzen zaituztegu berdin. Beraz, agur bero bat denoi eta hoxe, irailean hasi genuen zerbaiti, emango diogu gaur amaieran, bada irailetik zabiltzate tailerretan, hitzaldietan, beti ere, ekintzailetza, zer den eta espiritu hori jasotzen bizitetan, enpresetara, bideodeietan, zuen proiektuak gauzatzen, pentsatzen, egiten, tira, eta gaurkoan, beraz, horri amaiera emango diogu aurtengoz, behintzat. Hemos trabajado muchísimo en este curso, lo sabéis perfectamente vosotros y vosotras, y vamos a celebrarlo como es debido, no como nos gustaría, pero sí de la mejor forma posible, siempre garantizando la seguridad de todas. Baina hasteko, nik datu garrantzitsu bat eman nahi dizuet. Badakizue zenbat partaide, zuetariko zenbat, bai, hor ikastetxean zaudetenak, zuen gelan zaudete orain, agian ikastetxeko aretoan, baina badakizue gainontzeko guztiekin batera zenbat partaide egon zareten aurten egin eta ekin programa parte hartzen? Bueno, guztira, 1053 partaide izan zarete, bai, 1053 alumnos y alumnas. ¿Y cuántos centros ya sabéis? En total habéis participado 28 centros educativos de Vizcaya, que no es poco, que la mayoría, si no sois todos y todas, aquí estáis hoy conectadas en directo. Habéis presentado 88 inventos y 179 planes de negocio. Guzti honegaitik beraz, ikusi duzue, zenbakiek ez dute gezurrik esaten. Benetan zenbaki potoloak dira, eta horregaitik zoriondu egin nahi zaituztegu denoi. Ikasturte osoan egin duzuen lan bikainagaitik. Eta lan bikain hori gaur saritu egingo dugu, txalotu egingo dugu, eta beraz, denok elkarrekin ikusiko ditugu, zeintzuk izango diren sari potolo horiek. Baina, hasi baino lehen ere, esker berezi batzuk eman nahi dizkizuet. Eskerrak noski zuei gaztetxo guztiei zuen implikazioagaitik, zuen interesagaitik, baina eskerrak eman nahi ditugu eta ezin ditugu ahaztu irakasleak. Irakasleek, ekintzaileek eta enpresek ikasturte honetan zehar izan duten paper garrantzitsu hori ere eskertu egin nahi dugulako. Duda gabe, hauen guztien implikaziorik gabe ezingo baikenuke programa hau aurrera eraman. Beraz, zuei ere, mila esker pantailaren beste aldean zaudeten guztioi. Porque solo con el apoyo y compromiso de los centros, del personal docente, del personal emprendedor y con vuestro esfuerzo, Egin eta Ekin es un programa que se mantiene a lo largo de los años. Horregaitik, denoi eskerrak eman gura dizkizuet. Uste dugu oraintxe dela horretarako unea. Eta orain bai, neskamutilok, gazteok eta esain gazteok. Eman beharko diogu hasiera sari banaketa honi, ezta? Orain bai, beraz, sari banaketarekin hasiko gara. Eta horretarako, goazen pixkatxo bat azaltzen eta alik eta harinen, baina argien zelan egingo dugun. Modalitate bi izango ditugu gaur. Asmakizunen modalitatea eta negozio planen modalitatea. Asmakizunen modalitatean kategoria bakarra izango dugu. DBH lehenengo eta bigarren mailako sariak banatuko ditugu. Sari bi, akzesit saria eta sari potoloa, sari nagusia. Baina aldiz, negozio planaren modalitatean kategoria bi izango ditugu, eta kategoria bakoitzean sari bi, akzesit saria eta lehenengo saria. Hauek, negozio planen modalitate honetan, zentratu egingo gara, DBH 3 eta 4. mailetan, eta baita, batxilergoko mailetan ere. Gero honen ostean ere izango dugu sorpresatxoren bat edo beste sariren bat ere badugulako, beraz, nire gomendioa horixe da, ez aitezte zuen eserlekuetatik geratu, hemen sorpresak denontzako eta sariak denontzako egongo direlako. Eta orain bai, esandakoak esan da, argi geratu zaizue? Bai, ez da, inorkeztu kontrakorik esaten. Beraz, goazen lehenengo sarietara asmakizunen modalitatean, kategoria bakarra dugula esan dugu, eta DBH 1 eta 2 mailetara goaz. Pantailan dituzue dagoenako aurreratu egin zaizkit, nominatuak. Eta hortxe dituzue 4 nominatuak. Elorrioko Institutua, Azpimask proiektuarekin,
Gernikako Seber Altuve ikastola Ekodron 2000 proiektuarekin, Lauaxeta ikastola MNP edo MNP, or Magic Nail Painter proiektuarekin, eta laugarren hautagaian, Sopelako Anderdeuna ikastola, Geonrei proiektuarekin. Txalo berobana zuentzat guztiontzat, lau hauetatik izango ditugulako, aterako ditugulako, 2 saridun. Beraz, imaginatzen dut hortxe zaudetela denak isilik. Lau hautagai aurretatik, asmakizunen modalitatean, en la modalidad de inventos, en la categoría de primero y segundo de la ESO, tenemos a los 4 centros y proyectos nominados, eta akzesitaren irabazleak diran, Gernikako Seber Altuve ikastola! Txalo bero bat, hortxe zuen txaloak ikusten ari gara zuzeneko irudiak, Ekodron 2000 proiektarekin, haupa zuek! Bueno, hortxe ikusten ari gara, zuzeneko irudiak dira, Seber Altuve ikastetxetik, Ekaitz Lejarsegi euren irakasleare badugu, kaixo ekipo! Bueno, eta guazen eureko beto ezagutzera, dron bat egin digutelako, baina dron berezi bat asmatu dute. Eurek Peruen beita, asmatzaileak, Peruen beita Urko Salegi, Ixone Uriguen eta Baleri Idarraga dira. Eta hementxe dugu euren aurkezpen bideoa, guazen eurek ezagutzera. Kaixo, Urko Salegi, Baleri Idarraga, Peruen beita eta Ixone Uriguen gara. 13 urte bitarteko Seber Altuve ikastolako ikaslea gara. Eta gaur honetan gure produktuari buruz hitz egingo dizu. Gure produktuaren izena Ekodron 2000 da. Aireko zein lurreko zikinkeria garbitzeko eginda dagoen drona. Dronak aireko poluzio maila altuak detektatzen ditu goialdean duen antenaren bidez. Behin detektaturik, gure drona heliza hauen bidez airetik mugitu alda gune horretar arte. Orduan, tutuanen bidez aire kutsatua zurgatuko du eta beste aldean duen zulotik kanporatuko du. Aireak duen zikinkeria guztia barruan duen kasoi batean geldituko da. Airetik ibiltzeaz gain, lurretik ibili da hemen behaldean dituen gurpil hauekin. Eta gainera, esku mekaniko bat du lurreko zikinkeria batzeko. Esku mekaniko honek lurreko zikinkeria batu ostean, kasoi honetara bidaliko ditu. Berra dugu gure dronak energia berriztagarriak baino ez dituela erabiltzen. Batez ere, eguzki energia, eguzki panela hauen bidez. Ideia egiteko gure inguruko arazoi begiratu edin, eta konturatu ginen gizakiak sortutako kutsadurak mundua suntzituko zuela. Hori egiaztatzeko Urko adibide bat aipatuko du. Konfinamendua baino lehen, kutsadura maila altuak zeuden planeta guztian zehar, baina konfinamenduarekin batera gizakiaren mugimendua txikitu zen, eta ondorioz inguruko aireko zein lurreko kutsadura 93an murriztu zen. Zoritxarrez berriro kaleetara irteten ari gara, eta honekin batera kutsadura berriro indartu da, gurearen bezalako produktuaren beharra areagotuz. Eskerrik asko gure azalpena entzutagatik, espero dugu gustatu izana eta horrengora arte. Hortxe bat, txalo bero bat, zuei, zorionak ekipo, eta hortxe, Gernikako zuzenean, Gernikako irudiak ikusten ari gara zuzenean, eta bertan, hau magia da neskamutilok, bai, gure euren artean Estibaliz Ansotegi dugu, egin eta ekin programaren gure laguntzailea, gure lankidea eta ikusten ari zarete, sariak ematen ari dela, zuzeneko irudiak dira hauek, eta gure artean dugu Estibaliz, ikusten ari gara hortxe irakaslean, Ekaitz Lejarsegi ere euren artean dagoela. Bueno, ez dakit entzuten hau zuen, ekipo, egunon! Bai, bueno, Ekaitz, ondo entzuten hau zuen? Bueno, kontatu ekipo, ezer baino lehen, zorionak, merezitako sari honegaitik, dron zoragarria, hainbeste dron ikusten ditugu gaur egun, irudi zoragarriak hartzen, bueno, ba, irudi zoragarriak hartzeaz gain, airea garbitzeko ere balio dezaket dron batek, ez da? Ez dakit, Ekaitz edo Peru edo, bueno, gainontzekoak, zelan okurritu zitzaizuen hau? Ja, zelan okurritu zitzaizuen. Bueno, aurreko ikusi genuenan bideo bat,
bideo bat ikusterako adorre bat ziola airea garbitzen zutela berdinak eta baina txikiagoa eta edonork erabiltzeko modua egitea. Bueno, zoragarria benetan, hortxe dago, asmakizunen modalitatean ari gara akzesit saria ematen, eta asmakizun zoragarria izan da. Ekaitz, imaginatzen duen zuretzat ere, irakasle bezala, horrelako proiektu baten parte hartzea ere, zuretzako ere, aberasgarra izango dela, seguru ikaslekin hitzel ikasten duzula, ezta? Bai, bost ikusten da benetan euren implikazioa, proiektu honetan jarri gaben implikazioa, gogoa, benetan postekoa, eta ganera holan sarituek izen direla ikusitze, inor baino poza, bai. Bueno, postasun hori guk ere konpartitzen dugu zuekin, eta eskerrik asko ez diri, bertan zuekin zuzenean egoteaitik han, Gernika Lumon, eta nola ez, zorionak, eta txalo zaparra dau virtualki bada ere, zuentzat, aupa Seber! Eskerrik asko, agur! Hortxe ikusi ditugun irudiak, eta ez mugitu Gernikarrak segi hor, guk jarraitu egin behar dugulako. Jarraituko dugu lehenengo modalitate honetan, asmakizunen modalitate honetan, lehenengo kategoria honetan, DBH bat, eta bigarren mailako sariak ematen ari gara, sari akzesit saria eman dugu, baina orain, sari potolo eman behar dugu. Eta ez da gitzuek, baina ni dagoeneko urduritzen hasi naiz. Beraz, honena dugu, sari potoloa dagoeneko oraintxe bertan ematea. Lehen aipatutako lau hautagai horien artean emango dugu sari potoloa. Beraz, neskamutilok, jarri gaitezen formal. 2020-2021 bateko egin eta ekin programaren asmakizunaren lehenengo saridun nagusia da Elorrioko Institutua Astimask asmakizun zoragarriarekin. Hortxe zuzenean joan gara, Elorriora eta zuzenean ikusten ari gara euren txaloak. Aupa zuek, zorionak Elorri jo! Bueno, orain kontatuko diguzue, orain entzun nahi dugulako, gero hitz egingo dugu zuekin, baina Elorriokoek ez dakiten entzat Astimask asmakizuna sortu dute, bai? Eta eureko beto azalduko digute zertan datzan, bai? Egileak dira Jasone Ugalde, Ilias Aksas, Aizea Murgoitio eta Inigo Niziesa. Goazen zuzenean entzutera eurek. Kaixo, gu Elorri BH-iko ikasleak gara eta Jasone, Aizea, Inigo eta ni Iliasek gure proiektua azalduko dizugu. Eta ikusten duzuen bezala, hau da gure proiektua. Bueno, hasiko gara. Gure produktua gorri asko laguntzen dien maskaria bat da. Gure maskarillan plaka bat dago, eta plaka horretan jendea esaten duena irudikatzen da. Hau da maskarilla, hemen dago plaka eta hemen jendea esaten duena irudikatzen da. Lehen gorrek, dakizuen bezala, Espainiak irakurtzen zituzten, baina orain maskariakin da zinezkoa irakurtzea Espainiak. Eta maskaria asmatu genuen. Horretaz aparte gure musukoak oso merkeak dira. Musukoak 5 zentimo bakarrik balio ditu. Eta kargadore honek, deko kargadorea. Eta kargadorea oso merke dago, bakarrik euro bat balio du. Kargadorea guzti plakekin egin ez dago eta ez du elektrizitaterik behar. Eta hori esker, plaka solarrek ez dute kontaminatzen mundua. Gure produktua irratian, telebistan eta sare sozialetan anuntziatuko dugu. Adibidez TikTok, Instagram eta YouTube sare sozialetan. Beno, hau izen da gure produktua. Gizartea lagundu nahi baduzu, erosi Astimask. Agur! Hortxe ba, Elorriokoak eta hortxe merezitako txaloak zuentzat ere. Bueno, zoragarria, zuekin ere imaginatzen dut egongo direla Aitor eta Jera, irakasleak izan dira, proiektua ere arduratu direnak, eta hortxe ikusten ari gara, Elorrioko institututik zuzeneko irudiak eskaintzen ari gatzaizkizuen eskamutilok, eta bertan dago Bego Olabarrieta, bera arduratu da, zuen ikastetxera Elorriora joateaz, egin eta ekin programako teknikaria da. Bego, por cierto, Bego, eskerrik asko, horregotea haitik, hau pasu. Eta, bueno, guazen, gure oraingo laukote modalidade honetan, asmakizunen modalitatean, saridun nagusiak izan zarete Elorri jotarrak. Bueno, ez dakit hortxe bai, sariren bat edo oraindik banatzeko dago, hortxe ba. Eta, ekipo, kontaidazue, nik gauzatxo bat esango dizuet.
Ez dakit ondo entzuten hau zuen, zuzenean ari garelako. Bai, entzuten da. Ederto. Bueno, nik gauza bat esango dizuet, zuzenketa txiki bat egingo dizuet, baimentzen badidazu, Zuek esan duzu berez, gorrentzako musukoa dela, baina nik ere, gorra ez banaiz ere, izugarri eskertuko nuke zuen asmakizun hau. Batzutan maskariarekin eta Espainiak irakurri gabe, askotan zer esaten ari garen, edo aurrekoa zer esaten ari den ere, ez dut jakiten. Beraz, benetan zorionak, nik neuk ere, eta gutako askok, asko eskertuko genukelako zuen asmakizuna. Baina dinonik, zelan okurritu zitzaizuen, ekipo? Gure taldean gol bat zegoen eta berari laguntzeko egin genuen proiektu hau. Osea, pentsatu zenuten, lagun baten gainera pentsatu zenuten, ze ona. Bueno, benetan are asmakizun zoragarriagoa jakitea, lagun bat laguntzeko izan dela, benetan. Ez dakit irakasleren bat hortik dabilen, emetik urrun ikusten zaituet eta bai bat, jode, begira, ez zaitut diferentziatu ikasleen artean, gazte ikusten zaitut. Bueno, imaginatzen dut, Elorrizoko ikastetxeantzako ere, kristolango ohorea dela, bai, sari nagusia, aurtengo asmakizunen, sari nagusia irabazi alizatea, ez da, Aitor? Bai, oso pozik gaude egindako lanakin, eta niretako postasun handia dabe eskola publiko bat izatea sari hau irabazten duena. Hortxe eskola publikoetan ere ekintzailetza bultzatzen delako eta eskola publikoetan ere egiten duzuena, biztakoa da, zuek zarete horren adibide, zoragarria delako. Dudagabe, balioan jartzeko momentua beraz Euskal Eskola Publikoa. Ekipo, eskerrik asko, zorionak, zuentzat merezitako sariak, eta segi buruari ekiten. Laster arte, agur! Hortxe ikusi ditugu Elorrizotarrak, euren txaloekin, eta benetan pozik, ez da gutxiagorako ere, asmakizunen modalitatean sari zoragarria irabazi dutelako. Tira, goazen beraz, urrengo modalitatera salto egitera. Hala ere, lau hautagai izan ditugu hemen, eta beraz, gainontzeko biei ere hautagai izan direlako, baina ez ditugulako hemen saritu. Bakarrik esan, dagoeneko egon den leia eta maila izugarriarekin, egia esan, asko dela bertara iristea, hautagai izatea, eta beraz, gainontzeko bi hautagaiei, baina saridunak izan ez direnei ere, zorionak, eta musu hau, emetik zuzenean, zuen ikastetxera ere, eskerrik asko parte hartzagaitik. Eta orain bai, goazen negozio planen modalitatera salto egitera. Modalitate honetan, hasieran ere esan dizuet, kategoria bi izango ditugu, bai? Kategoria bat DBH3 eta 4. mailakoentzat, eta beste kategoria bat batxilergokoentzat. Desberdindu nahi izan ditugu, eta beraz kategoria bakoitzak bere bi sariak izango ditu. Akzesit saria eta sari potoloa, lehenengo saria. Beraz, goazen negozio planen modalitateari ekitera neskamutilloak. 124 proiekturen artean, 124 proiektuen artean, 4 nominatuak hauek zarete. Bat, Markinako Institutuko OAL proiektua, Muskizko Institutuko Healthy Oceans proiektua, Getxoko Azkorri ikastetxeko Green Market proiektua, eta amaitzeko Basauriko Uribarri Institutuko Magnam proiektua. Txalo beroa zuentzat, hortxe zuen ikastetxetan egin txalo gogor, zoriondu elkarri, hortxe zaudetelako, modalitate honetan, negozio planaren lehenengo kategoria honetan, 4 hautagaiak. Eta, beraz, 4 hautagai hauetatik, akzesit saria, eta egia esan oso ideia originalak egon dira, eta antolatzaileek ere esan didatenez, zaila izan da, 4 hautagaien artean erabakitzea, eta horregaitik berriz ere esan nahi dizuet minutu gutxi esan dizudana, benetan 4 horiek bertan egotea, dagoeneko txalogarria dela. Eta kontatu egin didate, zuen ikastetxetan ere, txaloak dagoeneko entzuten ari direla. Beraz, en la modalidad planes de negocio en la categoría de tercero y cuarto de la ESO,
Este año el premio Accessit es para Magnam Proiektua Uribarri Institutoa Basaurira hortxe zuzeneko irudia. Gapa zuen! Bueno, baina. Hortxe ikusten ari gara zuzeneko irudiak. Eta, bueno, hortxe ikusten ari garenak, bat falta zaitor, ezta? Ez, hiru zarete. Roberto Pérez, Sergio Ubgurenau, eta, ez dakit ondo auskatu dudan, barkatu, eta Sofia Fernández. Hirukote, agurtu, jenteak ikusteko zuzenean ari garela. Hori. Bueno, hortxe dugu Ana Carbajo, bai, bera ematen ari da hortxe sariak ikusten ari gara. Ana, eskerrik asko, egin eta ekin programako gure laguntzailea da. Bai, Ana, ez zaitugu ikusten? Plano esartu, hori, agurtu jentea. Hau pana, eskerrik asko gure hartan egote baitik, Ana. Bueno, eta hortxe ban, hiru saridunak. Bueno, kontatu zer den zuen proiektu hau edo, zertan datzan, zelan okurritu zitzaizuen? Orain dela urte asko pentsatu hasi ideia hau. Eta gero ikusi genuenean oportunitate erabaki genuen, ezen izan denen aukera, baina erabaki genuen kargagailu hau egitea. Kargagailua konsistitzeta iman batzuetan, imanek egiten dutena da biratu. Eta energia horrekin pasatzen da engranazio batzuetara eta transformatzen du energia eta horrela kargatu alditu mugikorrak eta inalanbrikoa orduan. Ez da beste kargagailu inalanbrikoan bezala, kargatu behar duzula. Da, bera bakarrik egiten duena energia eta ekologikoa da. Plastikorik gabe eta bera bakarrik sortzen du energia. Orduan hori da gure proiektua. Orduan, bateria hau inoiz ez da gastatzen? Ez. Maravilloso. Gastatzen da, mugikorra, baina gero, berri. Hori da, bale, ulertuta, gainontzeko ikastetxetakoak ere, imaginatzen dut, ulertu duzuela. Ez dakit, hortik dagoen Iñaki Sasia da zuen irakaslea, nik ere ezagutu nahiko dira. Eta Iñaki, txale bera bat Iñaki rentzat. Bueno, Iñaki, zuretzako ere, kristonarrotasuna, Basauriko Uribarri institutua, negozio plan batean saridun izatea aurten. Egia, nik gaina esan dena baina esmena, eta horren kristo sorpresa izan da, sorpresa dena, eta oso agartu da. Azken pilen proiektu bete dira hau, haiek egitarre, haiek sortu, haiek sustatu, eta haiek guzti haien. Eta hori zenaten dira oso pozik. Orduan, ulertzen dudan gaitik, zuk askorik ez duzu lagundu behar izan? Lagundu bideratu. Beste gauza guztiak nahi egin dabez, eta esenatik esaten dizu gaina, hiru pertsona direnez, meritu hitzela daukatela. Zeona, benetan, Iñaki, eskerrik asko zure implikazioa gaitik, zure konpintxe izan zaitugu programa guzti honetan, eta hori benetan eskertzekoa da. Beraz, Iñaki, Roberto, Sergio eta Sofia, txalo bero hau, zuzenean ikastetxe guztietatik naiz eta zuek esentzun, zuentzat, zorionak! Eskerrik asko. Tira, hortxe Basauriko ikastetxetik zuzenean hartu ditugun irudiak. Ezagutu ditugu beraz, Magnam proiektuko irabazleak. Eta, orain bai, goazen egin eta ekin programa honetan, negozio planen modalitatean DBH 3 eta 4 mailako saridunak, saridun nagusia hobeto esan da, lehenengo sariduna, txapelduna, modalitate eta kategoria honetan, norden ezagutzera 4 hautagai ditugu, eta lehen esan dizuegun bezala, 4 hautagai hauetatik erabakiko dugun norden saridun nagusia. Beraz, goazen pantailan 4 hautagaiak ikustera, eta 2020-2021 ikasturteko egin eta ekin negozio planen modalitate honetako saridun nagusia DBH 3 eta 4 mailako kategorietan
124 proiekturen artean saridun nagusia da Muskizko institutora Healthy Oceans proiektuaitik. Apa zuen! Hortxe. Haupa. Hortxe kartel eta guzti etorri dira. Haupa zuek. Baina bazen zuekin solasalditxoa zuzenean izan baino lehen, goazen zuen proiektua hobeto ezagutzera, Healthy Oceans. Tira, goazen haber ikustera, Izaro Bilbao, hemen Izaro eta Juneak baino ez daude, baina 5 lagun dira, Izaro Bilbao, Izaro Lezama, Izaro Usal, cambio de nombre, June Angulo eta June Fernández dira. Eta Healthy Oceans proiektua eurek azalduko digute hobeto ondoko bideo honetan. Sartu bideoa. Kaixo, gu Muskiz behatzeko ikasle batzuk gara eta gu egindako proiektua aurkeztuko dizuet. Egin eta eginek proposatutako proiektua aurre egin ahal izateko munduan zehar dauden arazo ekologiko garrantzitsuenetariko baterako arazoa bilatu genuen eta kasu honetan itsasoko plastikoak izan ziren. Horri aurre egiteko pentsatu genuen berrezkoa zela itsasoko plastikoak zugatzen duen zugagailu bat eratzea eta hemendik atera genuen Dortoka proiektu. Dortoka hau zugagailu bat bezalakoa da. Etxean dokagurrun bat bezala, baina itsasoan jarriko dugu. Gure Dortoka eguzkizpiekin kargatuko da eta behin kargatuta eta eguzkia eskutatuta itsasondora joangora eta plastikoak zurgatuko ditu. Ere motor elektriko bat izango du ura ez kontaminatzeko eta urazpian gehiago irauteko. Gau osoan itsasondoan egon eta gero, gauean berriro itsasertzera igoko da. Sentsore termiko batzuk dituenez eta Dortoka forma duenez ez dio kalte egingo biodibertsitatea. Goizean gure enpresaren arduradunak plastikoak hartuko dituzte eta gure fabriketara eramango dituzte. Horrela, plastikoak birziklatzen ditugu eta beste hainbat gauza egin ahal izaten ditugu plastiko horiek. Eta hau izan da guztia. Espero dugu gustuko izatea. Hortxe ba zuen txaloak hortxe, Izaro pila bat eta June pila bat, zuen taldea bai originala, neskak? Eta zuen artean imaginatzen dut, egongo dela Odei, zuen irakaslea, baina zuen artean... Ez dakit ikusten zaituztet boltxekin, sariekin, imaginatzen dut Inma Ibañez, gure lankidea, eginetaekin programako laguntzailea, zuen artean ere badela, planoan ikusi alzaitu, aupa Ima! Eskerrik asko, Ima gaur Muskizera joateagaitik, hortxe gainontzeko ikastetxeentzat esan, hortxe izkutuan dagozela, agian zuen ikastetxetan, oraindik sari gehiago ditugulako banatzeko, zuen ikastetxetan hortik korridoreren baten edo alboko gelaren baten egon daiteke gure konpintxeren bat zuei saria emateko. Beraz, adi egon konektatuta zareten ikastetxe guztiak. Eta guazen bueltan zuzenean Muskizera, hortxe ditugulako Odei irakaslearekin batera, Juneak eta Izaroak. Ezer baino lehen, taldea zer sortu zenuten? Izen berekoak zaretelako denak edo zelan etorri zen taldea sortzea? Lagunak inerako, horregatik. Bale, lagunak zinetelako. Zuek erreztu zue, izen ez erratzeko aukera gutxi dituzuelako. Ez bada June, Izaro izango da bat. Hori kontatu iguzue, Muskiztarrak, Healthy Oceans proiektua ezagutu dugu bideoan. Ez dakit, zelan, zaila egin zaizue hau guzti hau aurrera eramatea eta guzti honetan murgiltzea, ala behin ideia bururatuta zuzenean jarri zineten martxan. Zelan izan da prozesua? Hartu genuenean, hasi ginen proiektu garatzen, baina ez prototipo bat zenez, gauza asko gustatu zaizkigu egiten, ez eredurik jarraitzeko eta orduan zailtasun asko izan ditugu, baina azkenean ondo atera zaigu eta irabazi dugu. Eta hartxoa!
Bueno, ekipo, zoragarria benetan, eta esan zuen esfortzuak eta zuen negozio plan honek saria merezi izan du, eta horregaitik saritu zaitu ez dugu zuen kategorian, DBH hiru eta laugarren mailan lehenengo sari potolo honekin. Beraz, eskerrik asko, Odei, hortxe ikusten zaitu zu ere erdian, zu ere posarren musukoarekin zaude, baina nik badakit posik zaude, ez da, Odei? Irripak handi batekin. Ikasle guztiek lan handia egin dute eta talde hau saritua izan da, beraz oso pozik gaude eta mila esker, eta ikusten duzun bezala ospatuko dugu eta primera, mila esker. Aupa muskiz! Mila esker zuei dudagabe parte hartzaitik eta sorionak sari zoragarri honegaitik. Gu konexioa utziko dugu, hortxe ba, eskerrik asko, muskiztar guztiei, eta guazen beste ikasle batzuk ezagutzera, guazen konexioak zuzenean beste zentro batzuetara egitera. Baina, horren aurretik, dudagabe, lau hautagaia horien artean, beste bi hautagaiak ere eskertu gura ditugu, eta soriondu egin gura ditugu. 124 proiektuen artean hor egotea ez delako batere erraza, eta guk ere onartu egiten dugu zaila izan dela guzti horien artean aukeratzea. Tira, beraz, eskerrak emonda, guazen, negozio planen modalitate honetako, bigarren kategoriara salto egitera. Guazen, batxillergokoek erakutsi dizkiguten, sortu dituzten negozio planak ezagutzera. Ezin genituen denak aukeratu, eta hemen ere, 4 ikastetxe eta 4 proiektu aukeratu ditugu. Beraz, goazen, 3. kategoriarekin. Oraingoan, gure ikasle nagusienak ditugu esan bezala, Laster institutotik alde egingo duzuenak, imaginatzen dute ziatzen egongo zaretela, baina ez duzue alde egingo, lehenengo ekitaldi zoragarri hau bizi barik. Guztira, 88 negozio plan batu ditugu batxillergoko mailetan. Eta, esan dako, 88 proiektuetatik, 4 onenak hauek dira. Sopelako Anderdeuna ikastolako txutxumutxu proiektua, Indautxuko Elkarmen ikastetxeko Oceans Coffee proiektua, eta Bilboko Bortikazar Institutuko Planeta A proiektua, eta Bilboko Gabriel Aresti Institutuko Ekotap proiektua. Txalo zaparra bat zuen guztiontzat, hortxe ikastetxetan zuen txaloak jaso ditugu dagoeneko, eta zorionak guztiei. Bueno, eta zuen ikastetxetan egoera lasaitzen den bitartean, gogorarazi egingo dizugu, 4 hautagai hauetatik, bai, 4 hautagaietatik orain Accessit, esango dut, eske, ingles kontuak badakizue, Accessit saria emango dugula orain, batxillergo kategorian, negozio planen modalitatean, eta 4 hautagai hauetatik aukeratuko ditugu biak, Accessit saria eta saridun nagusia. Beraz, Accessit sarian, pandemiaren ikasturte madarikatu honetan Accessitaren irabazlea da, Bilboko Botikazar BHI ikastetxea, proiektuari enortzu ikusten ere taldetxoa, zuzeneko irudiak dira neskamutinok, eta goazen ezagutzera, zuek ezagutu baino lehen eta zuekin hitzekin baino lehen, joan prestatzen zutu ni jarri, eta goazen zuen proiektua hobeto ezagutzera, ondoko bideo honekin. Argia kamara, Juan Pablo Sanabria, Ainhoa San Millán, Anton Romero, eta Inigo Gutierrez dira. Aurrera bideoa! Hi, we are Planeta A.
a company that wants to help in the environmental issue through the recyclation. Our aim is to achieve a clean seed that will only contain plastic that has been recycled and converted into sport material, which is what we do. Now you can practice sport and save the world at the same time. The only thing you have to do is to believe in Planeta A, your eco-friends. Hortxe zuen bideo montajea. So, congratulations, Botikazar. Hortxe zuen artean dugu, bueno, Iñaki Valentzia ere, hor irakasle imaginatzot hortik egongo dela, baina hortxe Deustuko zubiaren ondoan dagoen Botikazar institutora joan da gaur zuekin egotera eta saria ematera Bizkaiko Foru Aldundiko Patxi Begas ekintzailetza aurreratuaren ataleko teknikaria da bera, eta hortxe urreratu da zuenera, ikusten ari gara, diplomak eta guzti jasotzera, eta oraindik noski, behin Patxi eta behin Iñaki aipatuta, nik zuek ezagutu nahiko zintuzketet, pixka bat gertuagotik behintzat. Ekipo, bueno, ezer baino lehen, congratulations, hau ere esan dizuet, ingelesez esan duzue gainera, egin duzue, duda gabe, Botikazar eta Bizkaiko ikastetxe guztiak eta enpresa guztiak erabat internazionalak garelako, naiz eta lekukoan, tokian aritu bakarrik edo kanpoan ere, eta zuek egin duzuen bideo aurkezpen honetan azaldu diguzenagatik, kirol materiala sortzen duzue, birziklatutako, a ber, kontatu zuek hobeto, ekipo. Horrela dudagabe, ez dakit ondo entzuten hau zuen zuek, baina horrela dudagabe, hemen ari gara ustartzen gainera gauza fundamental bi. Batetik ekintzailetza, bi edo hiru dolau. Batetik ekintzailetza, beste alde batetik birziklatzea, beste alde batetik kirola, eta beste alde batetik negozio plan bat egin alizatea, Bizkaiak beti ere aurrera egin desan. Eskerrik asko, Patxi, ez dakit hortik dabilen ere, bai Patxi, Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean urreratu da Botikazar institutora, eta Patxi, bueno, ezer baino lehen zuri ere, eskerrik asko, bertan hartu, garraio publiko hartu, eta Botikazarrera joan izateagaitik, saria horrek ematera, merezitako saria ematera gainera, ez da Patxi? Bai. Ikasleak asko lan egin dituzte aurte honetan, eta eskertzen da. Eskertzekoa da, dudagabe, beraz, hortxe ba, Bizkaiko Foru Aldundiaren eskerrona, eskerra eta zorion mezua. Zuek zarete, beraz, negozio planen modalitatean, batxillergoko kategorian, dudagabe, aurtengo akzesit onenaren saria. Beraz, Botikazarreko konexioa, Patxi, Iñaki Valentzia eta gainontzeko ekipoko guztiak agurtu egingo zaituztegu, eskerrik asko horregoteagaitik, eta bereziki zorionak sari honegaitik. Agur! Hortxe ba, ikusi ditugun irudiak zuzenean, ari gara zuzenean. Gure YouTubeko kanaletik ere ari gara, egin eta ekin YouTubeen sartu eskero, hortxe zuzenean ari gara. Hemen ez dago tramparik eta zuzenean ari gara, zuen ikastetxetara joaten. Beraz, nor edo non egongo ote da urrengo saria emango duena, atearen beste aldean, ontxe ezagutuko dugu. Zergaitik? Negozio planen modalitateko, bigarren kategoriako saria eman behar dugulako. Negozio planen modalitatean beraz, batxillergoaren kategorian 2020-2021 ikasturtean egin eta ekineko lehenengo sari nagusia da Bilboko Gabriel Aresti Institutoa, zoriona! Hortxe ba, zuzenean joan gara Bilboko Gabriel Arestira, hortxe eta eurek ekotap proiektuagaitik irabazi dute sari
potolo hau. Zutuni jarri eta bien bitartean, prestatzen zareten bitartean, goazen zuen proiektua pixka bat hobeto ezagutzera, zuek egin duzuen ondoko bideo honekin. Aurrera! Kaixo, Guekota proiektuaren sortzaileak gara, Ekaitz Egizia eta Nora, berez beste bi sortzaile daude Ilun eta Irantzu, baina konfinatuta daude. Gu konturatu ginen arazoa zegoela plastikoaren erabilarekin. Eta kuarentenan plastikoaren erabidea asko igo zen, jatetxe guztiak itxi zutenez, janaria eramateko etxera plastiko ontziak erabiltzen zituzten. Orduan gu pentsatu genuen ontzi ekologiko eta jangarri batzuk sortzea, plastikoaren erabidea murrizteko. Niri pasada bat iruditzen zait, sari hau, behin taperrean eraman duzun hori, bazkaldu edo afaldu duzula, eta gero taperra askotan zelako galbana, zelako nagia ematen duen taperra etxera bueltan eraman behar izatea edo garbitu behar izatea, pues me lo como y punto, itzela. Bueno, sari hau ematera, Gabriel Arestira zuenera gerturatu da, Ainhoa Urrutikoetxea, Bizkaiko Foru Aldundiko ekintzailetza aurreratuaren ataleko burua da bera, ez aizue donor joan, hortxe ikusi dugu Ainhoa. Ainhoa, ber, kukutxu batek ikusi du. Hortxe! Bueno, eskerrik asko Ainhoa, bertara joan nahi izateagaitik, eta zorionak benetan Ainhoa zuri ere, hein handi batean proiektu honen burua eta arduraduna zu zara Ainhoa, eta benetan eskertzekoa da, horrelako ekimenak aurrera ateratzen. Hortxe ikusten ari gara, zuzeneko irudiak dira, azken sariak ematen Ainhoa, eta hortxe ditugu, ondo esaten ditudan, Aizea Nobal, Irantzu Mucientes, Ekaitz Vicente, June Garrote eta Nora López. Horrela da, ez da ekipo? Bueno, kontatu iguzu, nire hau brutala iruditu zait, sari hau, taper jangarri bat. Baina hau, orduan, posible da. Ekologikoa izatea eta noski, jangarria izatea. Zelan da posible? Orduen taperra izango da gure azken burukoa, ez da gure postrea. Lehenengo platerra jan, bigarren platerra, eta postrea, taperra bera. Hori da asmoa, ez da? Gizartean ez bat erkitu genuen, eta COVID dela eta plastikoaren kutsadura igozen, jatetzak itxi zutenez, etxerako janaria asko igozen bere ekoizpena. Orduan, plastikozko taperrak, horiek aldatzeko, bidatu dugu taper jangarri eta biodegradablea. Eta daude zapore ezberdinetakoak eta guztiontzako bidatuta. Bai, eta niri adibidez, ze zapore gomendatuko zenidakete? Txokolatezko dago? Gaietazkoa. Gaietazkoa! Brutal. Gainera, gaietazkoak balio izango dit, ez bakarrik baskarirako, baizik eta afari eta gozarirako ere, bai. Galletatxoa de la leche. Oso de la leche, nunca mejor dicho, en la leche. Oso. Bueno, parkatu tonteria horregaitik. Bueno, ekipo, hortxe zuen artean imaginatzen dut izango duzuela zuen irakaslean, eta zuen bidelagun izan dena ikasturte guzti honetan, Estibaliz Aranburu, bueno, zorionak zuri ere, eta imaginatzen dut, zure posa ere handia izan behar dela, ezta? Zure ikastetxera, Bizkaiko Foru Aldundiko atal bateko burua joatea, zuek saritzera, Ainhoa Urrutikoetxea, zuen artean egotea, hau, lujo bat da, ezti? Bai, benetan oso pozik eta oso harro ikaslek egindako lanagaz, hauek irabazle izan direlako, eta gainerakoak gora ipatu ez da, lan itzela egin dabe, eta oso pozik benetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko benetan zuri. Ainhoa? Esan nahi nuen, oso zaila esan dira proiektuak, azmikesunak aukeratzea, zirenetan kalitatea oso ona izan dela, eta nobaritu da, esfortzua itxera izan dela guztion partetik. Orduan ez eta hauek irabazi dabe, eta oso ondo merezia, eta posten naiz guztioi bai, eskeztu da niekera esfortzua egina, bai? Besterik ez. Ainhoa, eskerrik asko eta txalo hau zuretzat, Ainhoa.
Eskerrik asko, duda gabe, eta Ainoako ondo esan du, gainontzeko 20 piko ikastetxetan, zuzenean entzun duzue Ainoa, Bizkaiko Foru Aldundiko ordezkaria, Patxirekin batera gaur hemen, eta bertara joan dana saria ematera, duda gabe, esti eta gainontzeko kidekin batera. Zuen mailari esker, zuen esfortzuari esker, lortzen dugu urtero, egin eta ekin, ez programa arrunt bat izatea, baizik eta maila altuko programa bat izatea. Eta azkenean, hemen egiten ari zaretena, eta hemen saritzen ari garena, azkenean, horixe da ez etorkizuna, horixe da oraina, eta horixe da Bizkaia indartzu eta aurreratu bat egiteko, duda gabe behar duguna, behar zaituztegula. Beraz, ekipo, eskerrik asko, konexioa agurtuko dugu, eta gainontzeko ikastetxe guztietako txalonekin, musu handiak eta zorionak ekipo, agur! Eskerrik asko dudabari guztioi, eta baita Ainoari berari ere. Tira, hortxe, ikastetxeetara egiten ari garen bidaiak, berez banatu ditugu, bi modalitatetan, bai, asmakizunen modalitatean kategoria bakar horretan banatu ditugu sari biak, negozio planen modalitatean banatu ditugu 4 sari, DBH 3 eta batxillergoko sariek, baina nik lehen esan dizuet sorpresatxo bat ere badugula zuei emateko. Eta esan dugu, oraintxe bertan, Ainoa entzun ostean esan dizuet, dudagabe, Bizkaia aurreratu bat, Bizkaia ekintzaile bat eta indartsu bat izateko zuen lana ezinbestekoa dela. Baina neskamutilok esan behar dizuet, hori bakarrik ez dugula behar eta ez dugula nahi gure Bizkaia maite honetan. Berdintasunean eziko den plan bat, berdintasunean eziko den enpresa bat, ikastetxe bat, eta zelan ez, gizarte oso bat, zoragarria izatez gain fundamentala, bere bizikoa dela ere azpimarratu gura dugu Bizkaiko Foru Aldundiaren egin eta ekin programa honekin. Horregatik, hasian esan dizue sorpresatxoren bat edo beste egongo zela, horregatik ez joan, ez mugitu zuen ikasgeletatik, zuen aretoetatik, beste sari bat banatu behar dugulako. Ez da edozein, sari gainera. Berdintasunaren saria emango dugu orain. Zuen planetan, bai, berdintasun plan egonkor eta oinarri sendoko berdintasun plan bat egin duzuen horrei edo horiek saritu gura ditugu. Tira, hainbat ikastetxe oso bat saritu gura dugu berdintasun plan honekin eta 3 hautagai erakutsi gura dizkizuet orain zuen pantailetan. 3 horietatik bakarra aukeratuko dugu, baina hortxe dago berdintasun aipamen berezia. Porque queremos hacer una mención especial a la igualdad, al centro que mejor ha elaborado su plan de igualdad, eta beraz, hortxe ditugu 3 hautagaiak. Dagoeneko hasi zarete batzuk txaloka zuen ikastetxeetan, eta hori ezek zarete, Getxoko Azkorri ikastetxea, Markineko institutua eta Ermuako institutua. Eta 3 horien artean, aurtengo 2020-2021 edizio berri honetako gaur amaituko dugun egin eta ekimen zoragarri eta beharrezko honetako berdintasun planik onena da Markineko institutua! Haupasuek, hortxe ba, espero ez genuen saria eta zuzenean ari gara Markinako irudiak ikusten. Zuen ikastetxera sartu gara eta hortxe zuen artean dugu, ikastetxe gela oso bat ikusten ari gara. Zuen irakasle ere bertatik dago, Miren García Lartitegi da, zorionak zuri ere, Miren, por cierto, ez dakit ikusten zaitugun. Hola, Miren! Eta berdintasun aipamen hau ematera hurbildu gura izan du Janova Mari Ezkurrena Kasaro Fundazioko teknikariak. Beraz, Janova ere zuen ikastetxera, zuen gelara zuzenean sartu da, eta hortxe Markineko institutuarentzako berdintasun aipamen berezi hori. Bueno, ekipo,
Ez dakit baten batek hitz egiteko asmoa duen, baina nik jakingurako nuke, zuen berbetan entzunda, zuen ahotik jakingurako nuke, zergaitik badaki zuen eta kontziente zareten berdintasuna bermatzea gure esku ere badagoela. Hori fundamentala dela. Eta hori Markinen oso ondo dakizue. Ez da ekipo, baten bat animatuko da nirekin hitz egitera, ala? Ez dut ondo entzuten. Berbetan dabilena aurreratu daitela mesedez kamarara edo mikrofonora. Animatu denari ere txaloak eman behar zaizkio. Egunon ekipo. Gainontzekoak mesedez isilik, gainontzeko ikaskideak mesedez, eta, kontatu iguzue, berdintasun plana egin zenutenean, importantzia asko eman zertinoten honi. Ikastetxe osoak importantzia asko eman zion berdintasunari. Zergaitik da importantea berdintasunean estea eta gure ikastetxeak eta biharko negozio planak eta gure biharko enpresak ere berdintasunean eraikitzea. Zergaitik? Etorkizunerako kontestu dauzote da berdintasunek izatzen eta danok hartu du beste dut hori oso garrantzitsutzat, bai talderanetan. Eta horrein importantzia zimotoz gaudenik ez du, gizartean evoluzioiantzat gauza oso importantzia da. Duda barik, zure ondoan daukasun mutil horrek ere zerbait esan nahiko du, ez da? Hortxe animatu da aurrera etortzera eta ez diguzu ezer esan beharrala. Ze importantea den gu ere, gizon sentitzen garenak ere, ze importantea den berdintasunean sinistea, eta ez bakarrik sinistea, berdintasunean ekitea, ez da? Bai, nik ez dut azken baten aurrera bat hortzeko oinarrizko da, berdintasun hori ezartzi, horregatik asko zentzau gara horretan. Hortxe dago, ez da, gauza txikietan dago berdintasuna, gugandik hasten da, eta noski, egin eta ekin programan ekintzailetza saritzen ari garenez, dudagabe, enpresetan ere, berdintasuna fundamentala da. Hasi soldatetatik eta zelan ez, kristalesko zapai hori austetik ere bai. Ekintza guztietan, txiki zein handietan, berdintasuna gugandik hasten da, eta hori egin eta ekin programa honetan saritu eta eskertu gura izan dugu. Horregaitik, 3 hautagai egon dira, gainontzeko 2 hautagaiei ere benetan zorionak. Zorionak eta gizarte honetako bizkaitar bezala esan behar dizuet, zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko, zuen gaitik ere, hasten delako gizarte parekideago bat. Beraz, musu handi bat 3 hautagaiei, eta zorionak eta bezarka da, potolo bat, Markinera, haupa Markine hemen! Eta txalo honekin agurtu behar dugu, Markina eta eskerrak eman gura dizkigu ere, Mireni eta Janobari, bertan Miren konpintxelanetan eta laguntzaile ari ditu delako ikasturte osoan zehar, eta zelan ez, Azaro Fundazioinoko Janoba Maria Izkurrenari ere, bertara Markina semeinera joan nahi izateagaitik. Zorionak benetan, eta eskerrik asko guztioi. Tira, eta sari banaketari dagokionez, gaur egunak onarte eman diguna. Ez dugu gaurko eguna amaitu nahi ordean, berba klabe batzuk. Zuek ondo dakizkizuen gauza batzuk esan gabe. Zuek gabe, ikasle, irakasle, enpresa, eta bereziki ekintzaile gabe, ez garela ezer. Bizkaiko Foru Aldundia ere, bera ere, ez dela ezer. Horrelako jente marabilloso gabe. Horregatik Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean, eskerrak eman gura dizkizuegu, guztioi. 28 ikastetxei, 1053 partaide guztiei, zuen irakaslei, laguntzen aritu diren enpresa guztiei, eskerrak eman gura dizkizuegu, zuek egiten duzuelako guzti hau posible. Zuek gabe ez garelako. Eta hori gizarte honetan esparru guztietan ulertzea ezinbestekoa iruditzen zaigu talde hau osatzen dugun guztioi.
Eta kantu ezagun bateko, orain dela gutxi oso ezaguna bilakatu zen kantu batek esaten zuen bezala, zuek txarrenari onena atera diozue. Eta hori benetan zoragarria da. Argi izpi bat zarete zuek ikasleak mundu guzti honetan eta pandemia madarikatu honetan, baina duda gabe. Denak elkarrekin buruari eraginda, lehen hasieran Ainhoa Basurko foru diputatuak esan digun bezala, krisia aldaketa bezala ulertuta, horrela denak elkarrekin egingo dugu aurrera. Beraz, inoiz baino beto baieztatu dezakegula, beti dagoela beste modu bat aurrera egiteko. Eta zelan ez, nola ez, ezina, ekinez egiten dela ziurtatzeko. Terminamos, por lo tanto, esta conexión de hoy en directo, en riguroso directo con los 28 centros participantes y sin duda barik, agradeciendo a todas las personas que formáis Ekin eta Ekin, agradeciendo vuestro esfuerzo. Porque, como decía ahora mismo, en las dificultades habéis conseguido salir triunfando, salir airosos. Y evidencia de ello es este reparto de premios que nos hemos tenido que adecuar, siempre por mantener la seguridad de todos y de todas, de esta forma virtual, al que ya la pandemia nos viene acostumbrando. Pero con las mejores esperanzas siempre nos despedimos hasta el curso que viene. El curso que viene tendremos que hacerlo ya de forma presencial, en el BEC, 1000 y pico chavales y disfrutando de una actuación maravillosa. Eso tendrá que ser el año que viene, datorren urtean izan beharko du horrek, aurten honekin moldatu behar izan dugulako. Beraz, amaitu baino lehen borobildu egin nahiko nuke nola ez, sari banaketa berezi hau, denon arteko lanari esker egin dugulako posible. Musu haundi erraldoi eta seguru hau, zuentzat, guztiontzat, nik orain, musukoa jantzi, eta banoa, baina ez inoiz arte, datorren urtean, elkar ikusiko dugularen esperoan. Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean, ikastetxe guztiei eta partaide guztioi eskerrik asko, eta txalo zaparra dau zuentzat. Laster arte eta ondo segi, agur! Beteta. Eta kontuz autoarekin. Aurrera ikusi pausu berdinak, errepide zuzen honetan. Marraztutako bidetik isiltasuna, haizearen norabidean. Puntu bati begira, galtzen dugu ingurua, eta bertan dauden koloreak. Baina bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Bateak asaltzen hasten dira, euren bilagoa zenean. Ausardiaren egoak astindu zegan, haizeak lastaltzen nau orain. Aldetara begira, sentitu zingurua, eta bertan dauden koloreak. Nire bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Kolore berriak irekiko ditugu batera ateak, margotuko ditugu kolore berriak, horri zuri batetik ipuine derrenak, irekiko ditugu batera ateak, oi hartzunak ekarri ditzala erantzunak.